Hau da Tolosaningoan lehenengo formatu handiko murala. Ideia pixka zen mural handi bat itea ikusteko de beste tokitan iten nahi diana bai fatxada margotzen edo beste pareta handik margotzenen bene bai inlaikela. Eta grafitiak intzer ikusia dauke, ze azkenen mural handi bada eta espresatzeko era ezberdin bat. Azkenen da bi pertsonen arteko lana, baina gero jende gehiago ere nahi dugu sartzea historia hontan. Eta mural hau pixka dijoa basatuta Errusiarrerako konstruktibismoko karteletan eta hola, pixkat zepelinak, edifiziok eta abiadore bat dauke bai. Eta hoi da pixkat kolorek, pixkat hola itzalik eta hola, hango garaiekok eta gutxi.